kontrolak egun hauetan, irakurri alduzu eginek dakarren editoriala? Distantzia aspaldiko Txema, edo hobe. Kaixo, distantzia eta hotzikara, zertan zabiltza zer moduz. Kafesne beroaren karizia, enukein beste pentsatu behar Txemarekin. Total, beste gimnasia bat. Mikatza dago kafesnea, azukre pizka bat botako baino. Edo hobe, kasurik eginez urrututik eskuari pizka bat eragin, iribarre hoz eta distantzia, distante bat, distantzia. Txema, gizonik gabe bizitzen ohitzen ari naizen eran, zure usaina ahaztu zeidan eran. Maitasunaren aurrean besoak nola zabaldu ere ahaztu egiten ari zai. Zu zara, Pampos, nire munduko lagunik handiena. Ni bizitza naiz, eta nire gana hurbilduko denak bizirik iraungo du, beti. Edo agian hobe, kaixo, ze ondo topo egiten dugula. Diruz eskaz nabil, badakizu. Txikiari udako arropa erosi behar diot, eta oporrak, eskua urrutitik eragin, baina gerria dantzatu gabe. Txemak alde eginez gero sentitzen dudana, analizatzen eman ditudan hortu pilak ez du ondorio ederrik ekarri. Txemak utzi zuen lekua amorruak bete du. Sei hilabetez, kosta zitzaidan neure buruari hori aitozen. Ze horza antxonen gaueko negarra zainduta gero. Beti katarro zikin horrek esnazen du, ohera sartzen naizenean. Gure amodiozko gauen gainean, botatako marko guztiek neure burua bustitzen zuten. Amodiozko gauak. Kartoizko zaldi baten gainean, luzaroen paseatzen zen saldun traketza. Kartoizkoa zaldia, kartoizkoa salduna.